Batera plataforma berriz lanean, elkartea initzietako kideak eta Ipar Euskal Herriko hautetsi garrantzitsuenak berriz ere eskuz esku, helburua gaur egungo hirigune elkargoa gainditzea, instituzio indartsuagoa erdietsiz. Ikusi behar da nola antolatua den beste lujaldeetan, baina guk sortuko duguna hemen Ipar Euskal Herrian, berri bat izanen da Euskal Herriari egokitua dena eta hor dugu bidea. Jogatu behar dugun eta landu behar dugun bidea hor dugu. Eskuin muturraren gorakadaren aintzinean herritarren ongizatea hobetu eta bermatu nahi lukete. Garrantzitsua da gure lujaldearen zat, gure hizkuntzaren zat, gure gobernantzaren zat, beste etapa batzuk bete behar direla eta orduan orain ondoko hilabete horietan lan bat eraman beharko da, modelo baten eraikitzeko, bakigu Korsikarrek eiena egin dutera eta agian gauzatuko dena askifite, baina Ipar Euskal Herrian bada zerbait eraikitzeko, gogo handi bat bada, jendartean, hautetxien artean, baina lan egin beharko da eta jendartearekin ere hitz egin, etapa berri hori aurkezteko eta eraikitzeko, bai Ipar Euskal Herrian, baita ere Parisen gu parlamentari gisa. Erakunde berriaren inguruan adostasuna lortu behar dela diote, gero Parisen hau batez mintzatzen segitzeko. Pentsatu dugu lujalde kolektibitateat, jadanik duela urte batzuk ekarri ginuen adarrikapen hori, berginola berriz mai gainerat ekarri. Pentsatuz gaur egungo eskola elkargoak, almen batzu balima ditu, ez dituela aski, Ipar Euskal Herriak behar duela, merezi duela, erran ezake hobeki, beste instituzio bat, eta hortan lujalde kolektibitatearen hartua izan da. Nik pentsatzen dut bidea luzea izan dela, baina eskualdunak tematua gira, koska gira, eta badakigu hainitz urtez lan egiten gure aldarrikapena lortu aintzin. Hirigune elkargoak kudeatzen dutenek ere argi dute urrunago joan behar litekeela. Herritarrei eskaintzeko egunerokotasun hobeago bat etxe bizitza politika eraginkorrak eginez, egiazko hizkuntza politika bat garatzeko gaitasuna izanez, energiari buruz politikak garatzeko gaitasuna izanez, garraioei buruz osoki kompetente izanez, eta gisa hortan gure lurraldearen etorkizuna marrazteko gaitasuna izan dezagun eta gure egunerokoan herritarrak interesatzen dituen gaietan. Baterak bere lantaldeak eta bideogia finkatu ditu, gogoan izanez, heldu den urtean herrietako hauteskundeak ospatuko direla, elkargoa berrituko dela, eta gero ondotik Frantziako Errepublikako presidentea, eta departamentuko eta eskualdeko kontseiluak ere izendatuko direla ere, bozketa guzi horietan eragin nahi du Baterak, albezain pizu handia izateko, egitura publiko berrian lortzeko gisan.